Bueno, arratsaldeon eta, eskerrik asko etortzeagatik, lehenik eta bain. Aurrekoan abenduan esan genuen bezala, aurten ere honekin jarraitzeko aukera daukagu, aekari eta udalei esker, agurengo eta araiako udalei esker. Eta ez errez, gozatu eta eskerrik asko etortzeagatik, eta txaloero bat, Miruarentzako. Niri bat ikusi dut, baratzen batia. Desiratzen bainuke, nire zaietxea. Horia ez doatzen, udan ez daua. Haren barik ez da, beste bat munduan. Den liberatu nuen, gau bat ez joatera. Lilia arraroaren eskura hartzera. Ez bainuen pentsatzen, guardatzen zutela. Gau hartan uste nuen, han galtzen nintzela. Bueno, eta... Gatzaldeon, iruroi. Felizio. Aurretik ere esan dugun bezala, baina aurkezpena ikustu dezagoela sobera. Bizkatagoa ziginen egiten, ikusten genulako bi oinarri edo lotzeko baliagarria zela, batatik euskera eta bestetik musika. Herria egiten duten dizuta den nire ustez. Eta besterik gabe, azken denboetan horrelazi gara, zuekin ere horrelaziko gara. Bai. Beñat. Imintzio xamurra bedi gure larrea. Egunaren ordaina soberazke alda. Norberari bere aleundezak. Edo Beñat? Egin dezagun danta, orain, aurrera guztua delata, musika tanto. Edo, hau ez hau de hain ziut, baina? Joden, internetan sakonen ensartu zeate, bik? Normalean atzera egiten dugu bizka bat ikusteko nondik datozen beraiek. Zalantza lenituen, beraik talde gazte, Mirua talde nahiko gaztea delako, ikusten danez. Eta hori bizka zuen astapenetara edo gara. Miruak badakizu ezer esan nahi duen? Ez? Matematik igual, bai. Txuengeten izena da. Hor beso bat altxatatzen baina. Hai? Eta Miruak, ez dakit, niri lasaitasuna edo transmititzen dit, baina zuen hasierak ikusita guztiz kontrakoa etortze zai burura. Imagina itzazue beraiek, Maitan eta Malentxo, beraien logelan, gitarra batekin, matxin egun gelan altabozekin tope, beste baten bat basuakin, zaleke? Gure aizpa bai. Biolakin beste norbait. Beste aizpa. Eta bat falta zaizu. Eta? Aita pianoa jotzen. Hori izan zen hasiera? Eroetxe bat emateu, baina Osea, oso ondo guretxea. da, oso ondo eskribaz. Bai,
Hola, izan, alako baten erabaki genuen, burrukatzen egon ordez, hobeto zala elkartzea, eta zeo zeiten saiatzea elkarrekin, ze bestela gaizki bukatuko zen. Arrakala sortu zenuten, biok, lehenengo? Bai, Malentxo eta biok genuzkan 15-16 urtekin, ez? Genitu nola ja ideia batzuk burun eta gogoa geneukan ja zerbait hasteko, bueno, pues, gitarrakin lau akorde genekizkinak. Eta dakizkigunak. Eta dakizkigunak. Ikusiko zuez gea gitarra jole oso finak, baina saiatzea. Bai, eta hor sortu genuen, bueno, arrakala jarri genion izena proiektuai, bai, beste gabe. Eta zu? Eta ni, bueno, esan beharra da, arrakalak baino lehen, gure lehenengo, jute bali mazea genealogia musikalen, lehenengo kontaktua izan zen, hirurok kantatzen genuela ikastolako koron. Oso txiki ginen. Eta gero ni hasi nintzen, bueno, ni bateria ikasi nun, hauek bik biola eta biolina, eta ni, baino bateriaz gain 15 urtekin, ordenadore bat erosi nuen, lehiaketa bat irabazi nuen, eta horrekin hasi nintzen interesatzen produkzioa, ekoizpena eta bar, musika asko entzuten hasi nintzen oso desberdina. Eta justo pila bat interesatzen ninduen gehien bat alderdi esperimentalak eta soinu berri bilatu, eta beti oso aurrea behi da eta pixkator zentratuta. Eta gero, iritsi izan puntu bat ja nik urte askotan musika inun, baina ezer kaleratu gabe. 2015-etikan 21 arte, lehenengo 6 urtetan, inoiz denun ezer kaleratzeko intentzik. De hecho, zuek horrindezu olako trampa raro bat, ze hau da, unibertsitateako inun bideo bat, eraben nuela kanta bat, nik indako olako beat bat, así que izango da igual lehenengo gauza publikatutakoa edo lehenengotakoa. Zortzi jukon. Bueno, baina bai trampa gehiago da. Bai, telebistan ere ikusi zaitugu. Noen? Novelak eta aholkatzen, izan daike? Txabal, zuek igual Polizia Nazionalakin lan egiten zuen edo, daukazue hau pixkat kezkagarria. FBI. Ez, bueno, hortan enaiz hartuko bizitzako kapitulo hortan. Eta iritsi izan puntu bat, ni interesatzen ninduten bai beste gauza batzuk, pixkat popak ere asko interesatzen hasi nindun. Nik indet normalen jendeak ite duen alderantzizko bidea, jende asko astea popetik eta gero arrarotzen dijoa. Ni hasi nintzen oso gauza, arrarok eta abrasibok eta gogorrak iten asko. Eta gero gehiago asko asisten gustatzen popeko gauza batzuk, por supuesto, beste batzuk ez. Eta hauekin juntatzen hasi ginen, ingenun arnazten du hemen kantua. Eta hola, bola jabaz izan martxan. Eta ze eman zizuen berak, Matxinek? Nik uste Matxinek irikizigula olako uniberso bat, netzat behintzat ez ezaguna inaundi baten, ez? Ninen torren etxen, euskal musika asko entzutetik, ez? Esango nuke gehien bat euskal musika eta musika klasikoa. Eta, beti nik uste Matxinek, igual, karo, Malentxo, anaiarrebak dira, orduan. Igual Malentxo gertu gotik bizi izan dula, ez, musika organikotik, instrumental hortatik kanpo, musika elektroniko horren sarbidea edo, ez? Eta niretzat izan zen zentzu hortan zerbait berria, ez? Nola gubiok gitarrakin genitun kantu horiei, nola eman geniezaioke nolako beste kapa batzuk gehitu eta bapaten soinua ezberdina zen. Eta, hor sortu, nahi behintzat irikizitzaiten olako uniberso bat infinitoa. Nik Matxinekin deskubritzeitu askotan gauza batzuk, bai, egia da, igual instrumentu batek eman ezin dizun hoi, ez? Ordenagailu batek eman diezazukela ezakite, bai, derrepente abanikoa eta aukerak ampliatu iteia, eta hori izan da, nik uste Matxinek eman zigona miruan, bai. Eta zuri, zer eman dizute edo zerk bultzatu zintuen? Nik egia, nik duela ideia asko eta gauza asko ikusi nahi nitunak gehien bat
ez musikan bakarrik oroar, baizik eta Euskal Herrin. Eta mirua izan zen, hasi ginen beste gabe zezuek grabatu nahi zenuten kanta bat. Ez dauka misterioik. osea, arrakalakeko abestitxo batzuk grabatu nahi genitun, esan genion, makin, zuk grabatuko iguzu, eta Hortik gero hasi zen. bere tokea sartu zion. Baina arnasten du hemenin genuen, eta karo, ni nola justu gara hortan netuen ez zinegon handik, eta nahi nun probatu eta experimentatu, eta karo, ni kanta oso bat ez nun nino izin, osea, nituen kanta puramente elektronikok, osea, pista, bueno, hau txikabe. Eta, orduan, behiekin hasi nitzanen, ja bihurtuz, osea, sartu nintzen beste mundu baten zala, kanten mundua. Zala kanta bat eraiki, egitura bat eman, letra bat bilatu, forma eman, eta ez hori bakarrik baizik, eta polita izan dena ere bai, da, osea, kantak munduari erakutsi, eta ze leku hartzeu mundun kanta horrek, osea, nun enkajatzeu, ze egia da, ba, ni netorren azkenen nerabe batzeanen, ba, bizizea pixka ideien mundu nola, obentzat, bueno, igual nire buru ezin da izitzaiten proiektatzen nahi, beste batzuk igual ez, baina ni neon oso, pues, mundu abstrakto baten. Eta errepente, mundu errealen genduen. Eta errepente, kanta bat geneukan kanpon, eta errepente bost. Eta hoi izan zen, plan, ba, elkarrekin bakarrik inal izango genuen gauza. Zenik nire kabuz balitz, ez nuke inoiz olako ez erriteko aukera izango. Eta horren arira izan da ondoren ateaz ezkitela beste mila gauza eta ezautu detela mundu hoi. Osea, nik behaiei esker sartu nintzen benetan kantak iteko uniberson. Eta joko diguzuen lehenengo abestian, egunak usten ez didanetan, hegazkin baten sortu zenuten? Abestia honik idatzi nun bai. 16-15 urtekin, olako zerbait eman ziaten ikastolan beka bat juteko Erasmus Plus, astebete Alemania, eta area biden, hegazkin baten gau osoan loen gabe, autobus bat Tolosatikan, ez dakin nondik Madrila, gero hegazkina, zazan egun sentia, gau osoan loen gabe pasata gero, eta hoi da, ja pixkat burua galtzen aizeala lo faltagatik, eta errepente ikustezuna momentua superpolita, eta ez dakit, atea zitzaiten, neukan punte hau gitarran eta hasi nintzen idazten, punte horrekin letra bat, eta uste idatzi nula egun hortan abesti osoa. Eta gero etxea junitzaren astebete berandugo probatu nun. Eta berdin da, osea, abestia ez da aldatu. Nik, pizkat, hori, ordena eta ebili ginen behira eta iruditzen zaitero hona dela hasteko, eta, bueno, entzuten baldin baduzue gero gaur entzungo duzue akustikoan edo formato honetan, baina gerora ere entzuten baduzue, da, bueno, edo niri iruditu zait zuen gelatik aurrera egindako zerbait, hau da, gitarra batetik hasi edo gutxitik hasi, eta bapatan mirua bihurtzen den zerbait. Bai, guztiz. Osea, abesti hau, esate izut, ni sortu nun nere gelan, gero hasi ginen Maitan eta Biok jotzen elkarrekin, arrakalak proiektua Maitan, eta biolina eta sartu genion, eta Maitane jotzezun, eta online genuen arreglo polit bat, gero miruakin hasi ginen, eta mirua era trasladatu genuen ere, eta grabatu genuen, eta, osea, aida izaten abesti bat, nik uste, osea, nire bizitzako fase ezberdinetan, arrazoi baten gatik ez zuten ulertzen, baina kabitzeana gaur-gaurkoz fase guztitan, jaio zanetik, eta eraldatzen dijoala pixkat instrumentazioa edo fasean arabera, baina abestian funtsa berdina jarraitzeu, eta bastante kurioso da, ze sentitzet, osea, abesti honekin konektatzen jarraitzetela 15 urteekin idatzi nunen bezala, ez? Eta hoi egia esan abesti askokin etzait pasa. Aparte, ebai, justo zuk esan dezuna oso zuzena zan, ze diskain genunen helburua justo izan, ez da akordatzen zeaten, baina egia beguk, bueno, gauza guztiri buelta asko emateizkeu, probablemente agortu arte buelta guzik horre arte. Eta egunak usten ez dianetan kanta ateara genunen, imaginatu, indikan, pues, genuzkan lau entzule, baina gutzako importantea zan, zala, zuk esan dezuna justu, logelako kanta bat, gitarrakin, eta pixkanaka bihurtzea mirua, eta kanta bukaeran daukazu mirua. Eta kuriosoa, esan dezula, hoize beha zan nahi genuna. Ba, egunak usten ez didanetan. Igual itxi konektatzeko hau irekita daula.
Zejia. Ikustezu hemen. Bueno, hemen itxen bezala. Egia da, marroi eleganteak sartzen dizkiegula orokorran talde gehienei, ze beraik akustikoan, beraik esan dute bezala. Bueno, justo abesti hau Normalenez. Abestia bai. defendatu izan da. Vale. Bai. Beste batzukin zailtasun gehiago gazkau. Egunak uzten ez didanetan, lotuta banengo bezala, airea estu eutxi eta galderen bila eman azala, egun sentian gelditzen zaidan usain horiaz, azala eutxi ezin dut, egoan odeiak ukitu ala. Une hau bat besterik ez bada, orain eta hemen ez bagaude, nork emango digu geroa, gorpuzterik ez badute. Sokak ez banau, estutzen ta iraganak, beldurtzen gure gorputzen, gezurrekin ez gaundeke itxaroten. Une hau bat besterik ez bada, orain eta hemen ez bagaude, nork emango digu geroa, gorpuzterik ez badute. Argi odia jarraitu zukatuko dut, iluna besten esku leuna, zurrumurruekin batera. Egunak uzten ez didanetan, lotuta banengo bezala, airea estu eutxi eta galderen bila eman azala. Aurrekoan, urrian, uste dut, Gorkak esan zigun, esakin nola izan zen, ez du gogoratzen ondo, baina iraganismo hitza, gaur egun, asko erabiltzen dela, eta edo gustatzen zitzaiola, ez dut oso ondo oraitzen. Zuek diozue, ez da iragan distiratsu bat, baina gauza arriskutsuagorik. Iraganarekin nolabait apurtu den sentsazioa duzue? A ber, apurtzeko gogorik ez daukago, osea, iragana da. Eta ez da beste ezer egitekorik horrekin. Bai da ona da, iraganismo hitza, ez du nio izentzun eta polita da, ze askotan folkata zitzeiteanen, nazioa, olako hitz potoloiek ateratzeanen, askotan da, ateratzea da, pixka Trumpek ekarri zuen again, ura, make America great again. Eta berriro zerbait lortu, eta hor beti gezur bat da, hor beti norbait zerbait lortu nahian dabil, edo norbait ez duna oso ondo ulertu zer dan hau dena. Ze iragana besterik gabe da, eta guk ite dauna da, iraganeko gauzak daudenak egin, berregin, buelta bat eman, eta bar. Eta hori da beti indana, eta beti ingo dana, ez da besterik. Osea, gertatzea dana bai dao,
olako iraganismo bat, romantizazio bat, eta igual oain merkaturako oso golosoan saltzeko modu bat, justo oain nik esango nuke garai baten nun pizkat etorkizuna lausoa izan daitekeen, edo igual kostatu dakiguken imaginatzea nora joan Euskal Herria adibidez pentsatzen jartzea ez, gaude pizkatola olako zona gris baten, ez dakigula exactamente noa joazen gauzak, gauza batzuko ondo daude, baino aldi beren gaude hola marea aldaketa baten. Eta justo marea aldaketa horietan ateratzea iragana beti zerbait ere itzuli nahi dute persona batzuk, eta beste batzuk nahi dute saldu iragan bat etzan inoiz existitu. Eta hoi ere guk diskaiteakon buelta asko eman genizkion kontua zen. Seguro nago, jende askoi gustatuko ez dizkiela hainbat gauza justu horregatik, justo hau da behar dauna, aspaldi porru salda bat entzun gabe, justo, baude, hola, trikitelari kristonak, ointxe bertan, baina, egia da, holako karamelo baten emate bali medezu jendeai, errexago hartzeula. Gure helburua bintzatetzen, gure helburua zen, guk ez tegen, guk nahi dugu, holako kanta bat, eta ez dago esterik. Baina egia oso zaila dela batutan eskibatzea, horre erortzea, trampartan, eta guk ere gure buruai, frenoa jarri behar izan diola noiz baiten, hemen pasain geha igual, hemen aigea pentsatzen nola hartuko duen jendeak inordez benetan zerbait fidela eta zuzena, eta, hori da, erronka. Ez dakite, esan dizuet hori pixka bat, ulertzen den, gaur egun ateratzen ari diren talde berri askok egiten diote referentzia folkloreari, egiten diozu, edo ematen diozu garrantzia, eta zalantzan ari izatela jartzen zer den gurea eta zer ez, ez dakin hori uste matxin zuri entzun izula, adibidez, Joseba Tapiak jotzen duen zerbaiti esaio... Zuk esatezu leturiak esan zunagatik, ez? Barkatu, leturiak esan zuna, ez? Ez da zalantzan jartzen hori folklorea da, eta ez da zalantzan jartzen... Trikitixa duela gutxi iritsi zen Euskal Herria, ez ezagun aztu. Eta trikitixa baino gauza eskaldunagoik, segurazki men inorek ez digu esango. De hecho, beti nero gu daukagu Marentxo Tabioko saba bat, gitarra jolea dana, eta beti biltzea hor xaxatzen edo zerekin. Eta bek ez dezun, gitarra euskaldunagoa, trikitixa baino, Nafarroa erresuman, jotzezean gitarra, giterna, laudean, mila gauza, eta musika oso interesgarria, entzan, Nafarroako reinun, antzinaron, eta berez metrika horietan neurtuta, are euskaldunagoa izan barko lukela, ez? Eta imaginatu, Benito Lertxundik hasi agurtu intzuten, gitarra bat hartzeagatik, bere garaien. Horregatik, ez? Hoi da justu esaten alen oso kapritxosok diala irakurketa, folkaren irakurketak askotan. Eta zer da, identitate krisi baten ondorioa izan daiteke? Nik esango nuke identitate krisi baino gehiago izan dela identitate kultural edo musikalan inguruko hausnarketa bat, suposatu guna diska honek azkenen. Hasi ginean diska honekin lanen, ez geneukan inundik ere garbize izango zen, baino genekin, azteko nahi genula ondo pasa, eta ez genula ere itxi nahi musika estilo zehatz batera, ze azken finen gu osatze musikari bezala eta talde bezala, hiru pertsona gea, osatze gaituzten musika estilok oso anitzak dira, ez? Leheno komentatzen genuen bezala, nola makinek irekizizkigun mundu pila bat eta azken finen bakoitzak entzuteitun musikak diferentek dira, baina bakoitzan norberak ere musika mota ezberdin asko entzuteiteu eta disfrutatzea iteu, orduan horren baitan oso garbi geneukan ez genula nahi ere ez izatea gauza zehatz bat eta gure bizitzetako momentu hontan ez da musika estilo bakar bat errepresentatzea gaituna. Horren baitan, noski sekulako garrantzia zeukala ere, folk musika edo deitzen horrei, ze azken finen, guk diska hontan inai genuna zen, gure nolabaiteko soinu banda bat, ezta? Edo gure bizitzan soinu banda bat, edo gure momentu hontan gu musikalki gehan hori nolabait kristalizatu eta hor gelditu da dila, bueltatzeko horrean nahi deunen, baina esan nahi zut, segurazki
bihar etzi urrengo diskon ez gai izango musikalki berdinak eta ez debengo berdina. Baina momentu zehatz hortan bai garrantzia zeukan folk musika horrek eta guk etxetikan pila jaso dugu betidanik, bai guk eta bai Maitanek ere, eta garrantzia handia zeukan zerbait izan gutzat. Orduan, bai, horre juko itea gure, etzan zuzena ere ez, eta bueno, horren baitan hasi gara esploratzen, ean nola defenda genezaken guri entzutea gustatzen zaigun hori, dauzkaun baliabide eta interesen baitan, eta, bueno, iritsi ginean entzun dezuen tokira. Bai. Atzean usteak ez dakit beldurra matei zuen edo ez, baina kolpatzear den aizkora, joko diguzue? Bai, gitarra afinatuko dugu lehenengo. Ez egia da, ez alderantziz da. Etxen bezala. Bitarten txiste batzuk kontatzen ditu. Ez, kurioso da gaur egun lehen, igual lehengo talde kargi zukaten gogoratu ditu plake bai, edo beste batzuk bai, bakitzen mila gauza ditu ia jotzeko, eta... Bai, azkenen denak maldatzea berdin gaizki gitarrakin. Orduan, txandakatzen joti gara. Hola, pena bakar batek eman ordez denan arten banatzen. Bai? Bai. Tengo que sartzen izalera. Zuk sartzen. Eta hori pasa zenetik ez da ezer berdina izan gabonetan, maiak laurtu egin dira, itxaropena itzarriskutsua bihurtzen da. Urteak pasa ala, ez da iragan diztiratxu bat baino, gauza arriskutsua gorik, ez da goroldiozko beroki bat, baino jantzi astuna gorik. Bizi behar duenarentzat, bainatzean ustea. Eriotza txiki bat delako, beldur ematen du, beldur ematen du. Kolpatzear den aizkoraren heldulekuak, zuaitz izan zen garaia, oroitzen bezala, gehien maite den horrek egiten du min gehien. Urtaroak baino azkarrago aldatzen dira auzoak, gorputza ohitu baino lehenago gehienetan, batzuk eraiki eta besteak bota. Natalik esan zuen bizitzan dena aldatzen dela, euriak harriak denborarekin tolesten dituen bezala. Zelaiak biakatuz pareta, bainatzean ustea. Eriotza txiki bat delako, beldur ematen du, beldur ematen du. Kolpatzear den aizkoraren heldulekuak, zuaitz izan zen garaia, oroitzen bezala, gehien maite den
egiten du min gehien. Esker. Bezperan bukatzen dituzu abestiak? Bai. Bai. Ez ditu bukatzen bialtze egiten ere, osea. Osa, zaila da bukaera ematea abestiari? Oso. Gero ez da erresagoa, baina alare oso zaila. Bueno, lehenengo kantak, igual behatzi jadete. Osea, bukatzeko jazan, osea, oain ikustet nire matxin iraganeko eta esate, tio. Osea, kanta bukatuta zeon eta behatzi jadete hor ikutzen dezibelioa gora bera, osea, lamentablea zen. Oain, beste gura uste batzu ditu. Orduan, demora doblea tardatzeo baino garapen hauntigoakin. Orduan, justifikatu da. Alare epe muga bat existituko espalitz. Aztu, miruataz. Osea, behar duzu epe bajarri, diskoa, bestia, denalakoa, ateratzeko. Bai. Ez betetzeko normalki, baina gero bigarren epen betetze duzu normalki. Lehenengoan ez duzu betetzen, ez? Lehenengo abisua da horra. Eta hitzetan zein da miruak, zein da miruaren gauzak esateko modua? Esango nuke, Miruenea diska azken album honekin, indeula ariketa berezi bat letretan, ze esango nuke, Mirua sortu zanen, ez gea ez gitarrista honak eta ez da poeta honak ere, orduan, bueno, dena bilatzen eta lantzen. Dena gaizki, Dena lantzen joan behar da, nik ustetez. Eta igual, gaur-gaurkoz ez ginake horren identifikatuta sentituko Miruan hasierako letra batzukin, edo ez, posible da nik uste, baina ni dauka sensazioa Mirueneako letrekin oroar, gero igual 2 urte barru esate dugu ez, baina bai sentituko gehala nolabait identifikatutago hizkuntza honekin oain eraikitzen ari geana edo topatu dauna, bintzat diskontan, ez? Bai ariketa izan dela konkretura jutea, zehatzera jutea edo pixkat gure bizipen hoietara jotzea eta orokorretik iesitea. Bai, hoi izan da Miruan gauzak esateko moduan bilaketa behintzat, bai. Eta gero ere esango nuke, osea, importantzia asko eman diolare bai kanta bakoitza izatea mundu bat, eta mundu bakoitzen erregistro oso desberdinak erabiltzea, orduan daukau morrosko dala kanta bat, txorra, kasi izan dezak, txorra ez, baina kanta bat, divertigarria, anekdota bat da izan daiteke kupela taldean olako kanta bat. Eta gero ondorengo kanta super sakon eta intenso bat, dala gauza super serio baten ingurun. Eta gustatzen zegoen kontraste hori, osan, malentxok esan duena, justo momentu baten isla izatea. Horrek ere ez du errez izan behar zuzenekotan, ez? Esan nahi dut, zuk esan duzun anekdota bargarri edo batetik, bai, pasatzea, kolpatzea harretik, ze, ez dakia lau begi ederrea edo morreskora. Osea, imaginatu, gaude hor negar baten, nik, osea, abesti horrekin kontzertutan izan den negarra, eta de repente, guapo noa, kale, ez da errexea, baina, osea, bakizun ez zer datorren, initezu, ez da besteik. Irakurri dizuet urtetan ez zaretela identifikatuak sentitu inguruko eszenarekin, baina gaur egun ordea, era bat identifikatuak sentitzen zaretela, zer aldatu da? Edo zegatik, edo kontatu nahi duzuena, Bai, esango nuke gu gazte, nerabetasun hortan, Euskal Herrin eta gehien existitzezana, eska garaiak izan zian, ez? Talde berri guzti jaiotze zianak nolabait, horreaz joazten, ez? Edo, inkluso, gaztetxe girotan eta igual, punka beti mantendu izan da, ez? Baina, egia da, urte horietan, justu gu harrapatu gintula, hoi nera bezaro hortan, ez dakit bendeta eskakeitan, pixkat dena erregistro izala. Ez dena, baina, nagusitzat hoi zan, ez? Eta gu ez ginen hain identifikatuta sentitzen, ez musika genero horrekin, igual kontekstu, beste etapa bat bizitzen eginan, bai, ez? Nera bezaroa, ideiak, lehen matxinta malentxeko esan duten bezala, etzian
lurreko ideia batzuk zian denak, bueno, ba, ez dakit nera bezaroko ze hortan. Eta bai, jo genuen momentu hortan, ba, bueno, Euskal Herritik kanpo ba, beste musika mota batekin konektatzea edo genero batzukin, ba, igual ez genitulako horren beste aukera sentitzen hemen edo ezautzen hemen. Eta esango nuke, azken urtetan behintzat, edo gukola sentitu dugu, olako loraldi bat emandala Euskal Herrin, ba, aipatze du txil mafia askotan, ze bada nola baiteko, nik uste guk, bueno, inflexio puntu bat, edo hor COVID-an testu inguruan baitan jaio ziala eta hasi ziala pixkat, eta nik personalki hasieran ez nun bereziki konektatzen, hizkuntza eta registroa, baino gero ja hortik bidea irikitzen hasi zianen beraiek eta hasi zanen sortzen olako, bueno, ba, pop elean hitz bat, ez dakit ez, ba, mila modu ezberdin eta intzitekena, ba, ostras, esate deula ze modu, momentu honen dagoen Euskal Herria, kulturalki, artistikoki, aniztasun aldetik, eta hor bai sentitzegea identifikatuta, nik ustet, abaniko horren baitan. Ba, zuek diosu moduan jaio nintzen mundu ezaguna, jada ez da existitzen, eta Euskadin rock'n'rollak ez du inoiz dirurik ematen. Lau begi eder, joko diguzue? Noski bet. Ze azkar datu zen kantak buiama? Por cierto, detaiotxo bat, behar du bolondres bat, ze dutzi ditu salda badagoen akordek kamerinon. Beran kamerinon. Orduan, ondoren behan dugako, baina bitartean joko dugu. Zejilla? Zejilla. Hemen da. Zejilla. Tapua? Pua? Eskerrik asko. Abestia salatu guzu. Mioi. Guaporoak kalera, zure begiradaz jantzia, lotxatik kolorea, da izerdiaren gazia, argitara sugandeak bezala etzatera, ziur txiki geratuko zaigula dena. Itxuzatoz nigana, bibegiak estalita, ikus dezake soilik zure edertasuna zatika. Maleta hartu, etxea ustu, playlist bat egin didazu. Argazkizar bat ikusi eta urrundik entzuten zaitu. Elkarri begira, lau begi eder dira. Elkarri begira, lau begi, jaio nintzen mundu ezaguna, jada ez da existitzen, ta Euskadin rock'n'rollak ez du inoiz dirurik emanen, aurpegi berri bat behar dut, lur berria oinazpian, hau berria garrasi bat, soinu banda berri bat, baina ez talatzen ezer, baina ez talatzen ezer, den aldatzen da hemen, den aldatzen da hemen. Triste naizila baina nere buruak arrasika, begietan kea baina nire begiak estalita. Arna sartu dut, barrua ustu dut, bizitza eman didazu. Ikasitako guztia hartu, urrundik entzuten zaitu. Elkarri begira, lau begi eder dira. Elkarri begira, lau begi eder dira. Elkarri begira, lau begi eder dira. Elkarri begira, lau begi eder dira.
begira, lau begi eder dira. Elkarri begira, lau begi eder dira. Bideoei ere garrantzi, bideoei itxurari garrantzi handia ematen diozue. Bideoak ere zuek egite dituzue? Edo... Bueno, nik zuzentzen ditut bideok, oain arte bentzat. Baina hori egia da bai bideok ez dala gu bakar, beti ekipo handi bat izan du deu. Hasieran beti lagunekin, eta lagunak ezagunak, eta eta mesede bat eskatzen bat eta besteai. Eta ondoren ja, pixkat diskauntan ja saiatu gara eta lortu dugu pixkat koskatxo bat hilo. Eta, nahi genuen zeuze proposamen potente bat euki bai visualki eta ni azkenen zentzu baten musikan bukatu zoriagatik. Zen ere ikasketak berez izan zian ikuskizunezko komunikazioa eta ni mundu hortan ibili izan du naiz lanen denbora bat, ja utzi nun dela urte pare bat, baino nik jarraitzet sekulako maitasuna aukitzen medio horri, zineari eta esan behar musika askoz ere gehiago disfrutatzea la zine baino, zinea da kakazar bat. Ez zine ikustea, lan aitea, barkatu. Ez da gaizki ulertu. Ni naiz lehenengoa ikustituna milioi bat pelikula. Baino egunerokoa musikana askoz ere esker honekogoa. Eta zorionez, hola ukatuet. Baino jarraitzetor bideoklipak eta egiten. Itxura ere, zaintze duzu, garrantzi handia du gaur egun itxurak? Emateio, ez? Badaude esparru batzuk bai emateiela garrantzia gehiago, eta beste batzuk gutxigo, baino nagusiki esango nuke, bai arropa eta itxura eta, hileat, makiaja delakoa, badala zure burua espresatzeko modu oso oinarrizko bat. Eta betian igertatuan zerbait izan dela, nolabait esateko gizarteko subkultura ezberdinek, eukitzea estetika ezberdinak, ez? Zu pentsatzezunen rockero bat nola jantzikoan zerbait etortze zaizu burua, edo jurru bat, edo ezakit badaude estetika batzuk markatuta daudenak, ze errealidadea da bai esan nahi dula zerbait, eta nola aurkeztu nahi zuen zure burua jendea, jo behintzat gure perspektibatik bai da zerbait esateko modu estra bat, ez? Esatezun bezala musikaren bitartez, edo bideoen bitartez, ere dala beste modu bat komunikatzeko, mezu bat ez du zertan izan, baina zutaz zure identitataz edo zerbait nire ustez bai. Eta bai, guri egia da gustatzen zaigula, baliatzea arropa ere, emateko gure, esan nahi deun hori komplementatzeko nola, bait. Egia daukaula sekulako suertea, euki deula denbora gehienen, beste gutxi batzuk ere lagundu digute, baina estilista bezala Maria Sarri Ugarte, eta beak lagundu digula pila bat ere miruaren, azkenen bakoitza gure estetika haukau, baina miruaren estetika hoi ere topatzen beak lagundu digula. Eta hasieratik egon dela, gertuko alako ekipon orduan, hoi garrantzitsua izan da, miruan irudi arropa estetika aldetik bilatzeako garaien. Gero bakoitzak emateio bere tokea, ze ere bakoitza bere estila haukau. Baina garrantzia emateio, bai. Aldetu izuet pizkat bideoena eta irudiena, gaur, ez dakite, gaur egun denok egiten duzue, ia, ez? Gaur egun bihurtu da olako joera bat. Ez dakit joera, ez dakit nola saldu oso ondo, baina gehienek ateratzen dituzte bideoak eta gehienek zaintzen dute irudia. Eta ez alda, ez dakit nola esan, ez alda gertatuko derrigorran egin behar den zerbe, gaur egun bideoak atera behar dira, eta itxuri alaindu behar da, eta horretara... Hau da, lehen egiten ez zena, lehen egiten ez, igotzen zen horla, kaleko arropa berdina igotzen ziren talde guztiak, edo gehienak, eta gaur egun, guztiz kontragoa. Nik esan goet, zoritxarrez, nik uste ari garai okerrago baten gaudela hoin. Dala, bideoklipen derrigortasun garaioi pasada, MTV-ren erreinua eta hori dena desagertua, eta bain dator TikTok. Eta TikTok bai dala porkeria bat, eta guk parte arte dugu,
eta saiatze gaiten zerbait ona, ze egia da asko itzin duen gauza badala bai, daukaula maxima bat, dala, edo zer gauza ite dezun modua, da azkenen dena iten bokatzezun modua. Eta guk, bai, zerbait ite balin badeu, nahi duin, modu interesgarri baten, edo behintzat kontatzen zerbait dijoana daukagun eukidezakeen helburu, jo que se, merkantiletik aratago, adibidez, TikTok bat itea, basete genuen. Zein behar dugu, challenge bat ez dakize kristo iten, eske huezgea, oi, guazen behintzat, itea zerbait politxa, eta adibidez ingen ditun salda badagonak, esan genuen, guazen, jake bideoklipa ze mugaz gain genuen eta oso nekagarria izan zen, guazen saiatzea iten beste gauza bat. Eta guazen lau TikTok itea, gatu ginen Maixakin eta Hektorrekin, justo grabatu genuen egun berdinen, salda badago, eta grabatu genituen hor lau TikTok. Eta egia da, jende askoi, pila gustatzen dela, osea, batzuei, vamos, diska baino gehiago, osea, TikTok horiek superpolitak dira, eske, eta behintzat, nik usteet, garai bakoitzak medioa eraldatze dula zuri galderikin gabe, osea, zu iristezea mundu batea, eta zoritxarrez, individu bezala, erabaki batzuk hartzea dauzkazu, baina beste batzuk, azkenen beti kojunturalak dira, eta aldan aitea. Eta aldan horren barrun, nik usteet, minimoa dela behintzat, zeuze interesante egitea, ze daude gauza gratuito asko eta gauza aspergarri asko kanpon, eta helburua guretzako izan bideoklip bat ikusteunak esatea, osea, bideoklipa izateak edozein kanta bezainona. Eta lortu bali madu pixka gerturatzea, bueno, zeu zein dugu. Gero nik ustete bai, gaur egun eina handi baten musika begitatik sartzea da. Jende publikoan zati handi batei, ez? Osea, leheno ez esan dezuna, leheno irudia, osea, bideoklipak eta etziala iten, eske leheno talde gehienek jotze zuten musika, jotze zuten estenatokitan, jotze zituzten beraien abestik, eta gero, igual, grabatze zituzten. Osea, esan nahi zut, beste formatu batzan guztiz, ez? Eta hor, zan gehiago, musika bea, ikustea, jutea, entzutea, ez dakit, osea, nahi zai ere romantizatzen nahi, baina guztiz ezberdina zan. Eta guain aldiz, ja ez da bakarrik hola musika zati txiki batetik sartzea, eske, sartzea begitatik, eta zuk ja diska bat atera aurretik, euki bar dezu, ez dakit nola esplikatu, ez dezu euki behar, ez dezu behar ezer, baina bueno, egia da publiko batea iritsi nahi balin bazu, komenigarria izateala, disko batera aurretik, ja eukitzea, irudi bat, ja portada erakutsita eukitzea, bideoklip bat albalin bada eta besti bat, eta TikTok bat, eta jendea izartu hartzaiola hoi, begitatik, ze bestela diskoa, dauden disko guztikin eta eskitzai interesatuko inorrei, edo bintzat nire sensazioa da, osea, etzai interesatuko inorrei. Ez batzea gorko bizu, klaro. Osea, klaro, badaude gutxi batzuk noskin dezaketena, baina gu gai gaitzeiten gure lehenengo diskazala, ez? Eta bai sentitu deu presio hoi. Kasi musikara norbait iristeko aurreko bide guztia ere ikita eduki behazula, kasi alderantzitzalako, ez? Musikara iristeko beste guzti hortatik pasa behazulako nik uste bai. Ezakit, ez geak ejatzen nahi, baina egia da errealitatea bidala, ez? Eta guk jendean iritsi nahi genunez oin deula. Eta nik uste iritsi gara, horren ez dakit horrengatik izan dan, ojala izatea musika hona dalako eta gustatu zaielako. Baina nik uste besteak ere paper bat. Ez ezen kritika bat, esan nahi dute, gaur egun da joera aldaketa bada. Baina itxurak gero eta garrantzi handiagoa duenean, zuek diozen moduan, gero eta astunagoak gure lotxak. Horrekin ere? Norbaitek hartu nahi du, galdera. Bueno, justo, eski letra hori zetorren beste leku batetik, orduan lotu dezu, baina egia da beste... Bai, baina, osea, berez, esan nahi beste batzun, baina... Bueno, ez dakit, eski lotxa ez dakit zuk zerbait esan nahi. Bai, nik ustet, aiginan pixkat hizkuntza registroa topatzen miruenean, bereziki kantu morrosko bateko hizkuntza hasieran violenta ez, baina esaten un, bai, zuri zuketzen un, nahi. Nahi, osea, gara, nik horregatik esan deta hasiera baten, igual txilmafian hizkuntza horrekin ere enula guztiz konektatzen, esaten un, ostra, musikan esan daiteke, osea, como edukatua dago esatea, o gea hemen lotxagade batzuk, ez, osea, bizkatola. Eta, bai, ze egitan gero jendeak entzuteon arte eta ja
naturalizatzean arte kantu bat. Osea, zu egon zaitezke etxen pentsatzen dala, osea, terriblea izela esaten kriston barbaridadek, eta gero igual realidadea dala kriston temaza jendeak konektatzeula horrekin, baina karo, entzuleak pentsatu behau musikarian burun da hona aurretik, zer dan, osea, lurra hartu arte horrek, eske imaginatu. Orduan, nik uste hortiz, joala gehiago hizkuntza topatzea gu gure buruaz lotxatu gabe, kasi. Esango nuke. Bai. Eta hain azkargoa zen garai hauetan, bueno, hau justo esan duzu gainera hasieran, arnasten du hemen, zuen hasierako... Lehenengo kanta, kaleratu ganuna. Selektibitate garaien idatzitakoa, uste dut, ez? Eta... Zer du, arnazgune izateko helburu? Edo, eske, etorri zait burura, esan duzu Gorka Ruiz, baina etorri zait burura bera honekin, berak esan zuelako bere diska, jende asko esan diola bere diska dela, zakin nola esate zuen, pausa egiteko modu bat, edo arnazgune bat, edo horrelako zerbait. Eta... Bai, garai hartan, bueno, eta gaur egun ere arnazgunea mendia da, eta juistu, olako ajetreoko garai hortan, mendin idatzitako kantu bat, benetan konektatuta naturakin, eta, harik eta geroz eta konstientegoa inbardeu gaur egun horren azkargoa zen hontan, benetan momentuakin eta ingurun daukaun horrekin eoteko presente ez, orduan, pixkat horri idatzitako kantua zen. Gero gaina oso anekdota politxa gertatu zitzegon kantu horrekin, igual ez da lekua kontatzeko. Detaile kontatu gabe, baina pertsona ezagun bat momentu hortan ez ginen inor. Oida. Eta pertsona bat beti ikusi izan deuna. Oida. Beak ere naturarekiko, naturarekiko jakinduria handia daukan pertsona bat, eta, bere etxea lorategi bat da, literalki. Beak kontatu zigun nola garai nahiko txar baten, emozionalki nahiko bajuzeon momentu baten, irratin sonatu zuen abesti horrek, ez, mirua ez zer izan gabe oraindik, eta esan zula, klaro, eske arnastea falta zait, ez? Falta zait gelditzea, lasai arnastea, konektatzea, eta momentu hortatik aurrean nolabait, pixkanaka hasi zala egoerai buelta ematen, noski gero milioi gauzakin ez, baina kantu izan zala olako, askotan klik momentu hoi, hoi izan zala. Eta gobola, que fuerte, ze polita, izan zan nola lehenengo tariko anekdota. Eta ingenuna gero arratsalde pasa bat berekin, eta oso polita izan zan. Oso, bai. Horta ematen hauen kantu horrek asko. Eske beti oso berezia da, nola zutzako zerbait esan nahi duna besti batek, edo zuk sormen intentzio batekin indezun zerbaitek, nola konektatu dezaken modu horren ezberdin eta jende ezberdinakin, ez? Eta nola zuk indezun una bestia pentsatzen gauza baten edo zure bizipen batetik, eta beste pertsona batek bere bizipen oso ezberdin batekin konektatu dezaken, eta da zerbait, ez dakit, como sakratua, ez da? Norbaitek, zuk idatzizun zerbaitekin zure, azkenen zerbait oso, barrukok dira, besti asko, morresko ez, asko jarri dugu gaur adibide bezala morresko, baina besti batzuk bai, eta ostras, asko etortzeia momentu batzutatik ebai, zuk, ez zaudena bereziki, kasi askotan gure burua ulertzea aldera, idatzi izan diteuna bestik. Bai. Baina guri ere kontran pasatzez egu, kantu bat entzun liburu bat irakurrita, bapaten hitza jartzea norbaitek, zuk burun daukazun horri. Bai, eta ezakit, da zerbait hain berezia eta hain inexplikablea da, bai, no sé. Ojo, zuk esan duzu morresko ez, baina ez da gira. Oain dela gutxi bat etorri zen. Nire lagun batek esan dit, mirua ez zaiola gustatzen, ze morreskon bukaeran neska indignatu itea, ze liatzen izan mutila itxusia da. Eta hoi ez da inber. Zeo ikutu zion barrun da. Oain miruan hautako zerbaito. Ziken norbea bere irakurketa dauka. Bueno, arnasten arnasten du hemen. Ikuste zue txandakagoa zela gitarrekin.
urtarorik gabeko lorategi, simendua dirudi paseoak, apenas kantatzen dute txoriek, udazkeneko osto koloredunak, ez eta sunak dekoloratu, eta alboetara apartatu dira. Txingurri eta xomorroei bidea libre utziz haizeak zuaitzen, adarrak dantzan jartzen ditu, belainoa sartu einean. Denak lasai arnasten du hemen, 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 denak lasai arnasten du hemen. Gaur egun pizkat eszena, bueno, komentatu dugu pizkat, bueno, bastante, aldatu dela pizkat ez, nahiko aldatu dela. Nola sentitzen zarete eszena tokian? Ni gero ez da hobeto. Bai, goatzen naiz, jira hontan, Miroenea jira hasi genula maiatzen, lehenengo kontzertua izan zen, Errenteriko olako antzoki baten, de hecho, honen nahiko antzekoa. Eta ginean denok, karo, kriston, bueno, ez dakit, karo, igual Miroa ez ezeko, baina instrumentu asko jotzeiteu. Eta ordon aldaketa asko daude, bai, aldaketa asko daude, registro aldaketak bai, kantu lasai batetik kantu igual kainerogo batea, eta hasieran dena asko pentsatu behar genuen, zuzeneko eraiki genuen, bueno, publikoak ere eukizitzan momentu horiek de bizitza bezala, subidas y bajadas, literal. Eta, bai, hasieran dena, karo, antizipatu behar ginen, zertzetorren, dena oso neurtuta, baina, bueno, udara hontan egia esan plaza asko joiteu, ikutuiteu, eta ezautuiteu zorionez, edo zoritxarrez, zorionez. Eta, ez broma, zoritxarrez ez, baina egia momentu batean pixkat izan zela, como, wow, zer ritmo hartu duen, zorionez. Eta, nahi geroz da hobeto ikustea gaina jendea, karo, guri zitzegon pasa guain arte jendea, otea gure kantak kantatzen, agrito pelao, jendea, otea, saldo kantatzen. Eta, karo, gutzotzen super emozionante guatzen izan zela kontzertu bat, Urnieta zan, ez, Tapian herria, bai, Urnietan. Urnietan. Bai, ez? Bai, Urnietan. Asko jodeuan. Bai, 3 aldiz. Oida. Urnietan ginala, kainbuka uztai hasieran. Izango zen 3. 4. bola. De repente jeitsi ginen goizten atokitik, eta zizan da, guai, jendeak gure kantu kantatzen guken batea. Karo, pues, ez zitzegon pasa baina arte, berdun. Zentzu hortan oso ondo. Gero egia da, pixkanaka gure ikasten nahi gehala, bueno, estenatokin ere zerbait kontatzen, ba igual instrumentuk ez diteun momentutan, edo isiltasunak dauden momentutan, hoi ere geroz eta garrantzi gehiago ematen nahi geha horri ez.
eta gorputzak ere bere lekua topatzea hitzez eta musikaz haratago. Baina ni bintzat gero ez da hobeto sentitzen naiz estenatokin. Baina gaina guain gaude pixkat nola baiteko, bueno, pause publikoki pause baten, ze barrutik ez. Bueno, asterisko batekin, ze urtarrien Gasteizen jotze dugu, baina kenduta hoi, berez martxoa bitarte, goginake, kontzertu bakarra daukau. Bueno, pausa bat. Eta egia badala zerbait, bueno, martxotik aurrea dauzkagu pare bat kontzertu oso berezidian agutza, eta egean egiten bastanteko apustua, eta geroz eta garrantzi gehiago ematen jo, eta hortako ere lantzen egea, presentzia eszenikoa, edo bai, estenatoki gainen zein ere momentu oro, edo momentu gehienetan, ze bada zerbait lantzekoa, eta asko eragiteuna nola sentitzen zean zu estenatokin, ze azken finen, zuk euki ezakezu egun txar bat, dena dauzko egun txarrak, ez? Eta zaudenen ezakitzen bat kontzertu jotzen, bai, daude egun txarrak, eta zaudenen estenatokin, karo, olako momentutan, ez zaudena instrumentu batekin, edo nadalakoa, zaudenen aurren arpegia ematen defendatzen zurea, ez bali maukaztu egun ona, ez da erresa, ez da erresa, eta bali mazabe, bueno, gara itxarra pasatzen, edo nadalakoa, ez dira momentu erresak. Eta horregia da, beti, geroz eta landu geukia asuntoa, geroz eta babesa hundigoa dela, ze bakizu momentu baten zein, ez da, eta ez duen beste eragiten zure momentu bakoitzeko inspirazio mailak edo humoreak hainbeste gero publikoak ere jasoko unan, ze ostras, bai oso garrantzitsua guk nahi deu publikoak gukin konektatzea, eta nik egun txar baukatelako ez izan nahi zuri kontzertuako ditu, ezakin dela esan. Eta bai, bada zerbait konstienteki lantzen nahi geana, gu ere, ez dakit, lasaitasun hori eukitzeko gehiago, eta bueno, noski publikoan zante bai, baina gehiago nik uste gutzat dala. Bai. Inesek hau kontatu zigun ekonen jotzezun garaian, kantatzen zuela kontzertu osoan minutu terdi. Konometatu zutela, bi abeslari, bi emakume ahots zirela, eta kontzertu osoan minutu terdi abeste zutela, kontzertu osoan. Eta horrik hasi zutela ere nola egon, claro, ez dugu kantatzen. Eta ez galdetu dizuet pixkat hori, zuen erreferent, gaur egun, eszena esan dizuet aldatu dela asko, eta zorionez ere emakume gero eta gehiago dago estenatoki gainean, baina zuen erreferente nor eukidu zue? Gaur egun gero eta atzetik datozenek edukiko dituzte, ikusi halko dituzte, zaituzte. Nik uste, eske guk oso referente ezberdina ditugu, eta irakasle asko euki ditugula, zentzu baten. Osea, idolo desberdin asko, batzu txikiko beste kaundigok, nik uste Chill Mafia gandik ikasi genuen irreverentzia eta humorea erabiltzen garai baten nun seriotasuna zan agintzezuna Euskal Herrin, derrepente hauek ez zuten ezertxore serio hartzen, eta hortik zoz ikasi genuen Gorka Orbizun gandik asko ikaste deu, bueno, Chill Mafia gandik baina Gorka Orbizu jarraitzeu eta urtek segi eta segi ardon bat bezala dijoa hor zartzen, badukan goxetasuna gauza transmititzeko zuzentasuna, oza, beti zure bihotzan sakonera hola nola sartzean. Eta beste pila bat, Rosalian gandik ikasi dugu popeko nola erabili, nola folkari atea txispak, pop modun. Zuek ere seguro dituzuela gehiago. Bai, egia da estenatokiko presentzialdetik. Hori galdetze dizuet, igual gizonezkoek beti euki dutelako, beti eduki izan dituelako norbait. Bai, nik uste eski oso konstienteki gai ikusten artista ezberdinak nola iteuten, eta egia da estenatoki presentzialdetik gehiago, obeintzat, ariketa konstientia huiten hasi ganetik, kasi gehiago jodeula kanpora, esan nahi zut ikustera, Errexena Rosalia, Judeline, Rosalia, Judelin, incluso Maria Arnal, ezakit, Amaia, azkenen dalako zerbait dituzten gauzak makroprodukzio ultrakoreografiatuk, azkenen hemen egia da, izaro eta hola bada biltzala iten hola oso koreografiatu eta oso landua, baino ezakit, osea,
bai, gauza oso haunditan nahi gehala inspiratzen, baita konstienteki, hoi gero gurera ekartzeko, eta behar deun aina dekonstruitzeko, ez? Osea, pixka jarri diobela gure buruai helburua de, hoi, jatea edo elikatzea, pues, aldeun artista guztitatik, bai noski Euskal Herrikok, baina egia da Euskal Herrikok ere, azken finen, olako makro, azkenen garrantzitxo zegu, edo, aigenakin lantzen koreografiak bauka garrantzia handia ez da hemen, Izaro, Zetak eta horiek baukate, baina gutxi dia. Euskal Herrin igual incluso dantza taldei jarri geula begira handi bat. Kukaien emanaldik ikustea jongea, oso presente euki dugu ere dantza estena. Bai. Eta, bai. Bai, antzerki dantza estiloi, ez izatea, musikan azkenen hemen beti ikusi deu, edo, gure referenteik izan dian, eta mentzat, kantautor estilokok izan diala, eta azkenen zabezu zure gitarrakin, eta, hoi ikasi deu, eta hoi gutxi gora bera, ez gorka horrizu bezan jondo, baina gai gaiteko. Baina, bai, urrengo pausu hoi, edo, hoi ampliatzeko, ez beti gatzez zaigur, baina kanpoa jodeula asko, referente horiek bilatzeko, bai. Eta beti neskak. Egia da, esan dezuna gizonana, bai, azkenen estenatoki neoteko modua ez... Inese komentatzen zuen, karo, zuen baino bi belaunaldi edo zarragoa da, baina, orain gero eta aukera gehiago daudela, ez? Bai, baina hala ere, ez da berdina, gaur egun ere, zesolturakin igotzean gizon bat estenatoki batea, emakume bat, eta hoi realitatea. Eta azkenen guk bilatzen egean koreografia hoi, da precisamente besteko modu bat, eta gizon askok igual ez dute horren hainbesteko beharra sentitzen. Ezakit. Eta bukatzeko, eta eszenarekin pixka lotua dago zuek ere komentatu zu, eta post-Covid garaiko loraldi hori estena bihurtzen ari da? Hor salda badago, ez? A ber, estena bat da... Estena da, ja gaur egun. Estena bat... Esango nuke baietz, badabela estena desberdinak Euskal Herriko barrun, ere, esango nuke, badaino gehiago. Euskazu punkoi estena daukazu ratope, jendeak gudeala kontzertu pia ikustea, dauzkazu chill mafia, jofe, representando, eta beste 1000 artista, dauzkazu Rokerillok, Thatcher, Rokerillok, dituzu, gauza pila bat daude. Olaia, Salvador, Lehenegia da. Ibilbedi, beste gero... estena bat. Zenbat talde. Eske milioi bat, bai. Eta taldek erreferentek dianak, gul leheno egia da, talde asko zeudela, baina denak oso antzeko txuk, edo oso antzeko lelok eta gaiak jorratzen zituztela, eta talde asko oso onak, ojo, Zer esaten hoi ez danik, baina oain daukaguna da, gu egia zentzu hortan pixka familian sentitzea gela. Horten Durangon olako sensazioak egin ginen. Durangoti bueltutu eta esan, ostras, gaude gure jendean arten. Hau da gure jendea. Egia da gero ni Tolosan juten naiz, nire kuadrian mirua ez zuten inorrek, inorrek, bate-bateko la, hauek dia klasiko zentzu hortan. Orduan, egia da, Euskal Herri mailan eske azkenen zentzu hortan, maila eta sensibilidade hortan, ni eske Durangotik bueltatzen ez, eta esatet, que maravilla, eske oain bai. Oain konprendituta sentitzen aiz. Oain bai. Bueno, salda badago. A ber. Abestiontan zer gertatzean. Lehenengo aldia da jotze deula akustikon, saiatuko gea aliketa hogen egiten. Bueno, eta beste gabe, mila esker zuei denoi etortzagatik, eta hileroko bigarren ostegunetan jarraituko du egiten. Egia esan, que planazo, Ojalá gure herri nolako zerbait ere, bai. Bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gugun bidatzeagatik, bai. Eta etortzeagatik. Eskerrik. Bai. A ber, zen buz, Hau da, lehenengo aldi egite duna, Osea... Eta txuleta aukau, esan nahi. Txuletakin, lurrea bidara gaude ez da triste gaudela. En plan, oain arte dena bastante ondo atera da, juntzaitezte horitzapenu honekin. Beste aipatu duzen Gorka Orbizuk txuleta zuen. Eskatu zidan, eta bera jeitsi nintzen, bai. Berdina!
Eta bua ere bai. Venga. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Frenorik gabe, taldapan bera, nora biderik. Zure gitarra malentxo, ez entzuten? Ez da bintzuten. Ai. Ja, bakarrik ikusi zea momentu batean. Ojo, es que... Venga, guaina gitarra piztu Oso deu. biluzik sentitu naiz. Eskerrik asko. Ba, Bat biruta. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Frenorik gabe, taldapan bera, nora biderik gabeko bela. Batzutan egar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, goizero, batzuetan ero eta bestetan bero. Ontxotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Pipirin jantzi naiz gaurko zitako, Santa Mañako festetarako, motoz iritsi gera lokatzez lepo, ta plazan harimarik ez dago. Ni kontentu nago, zelatunan bezala salda badago. Ontxotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Bizitzako pilatzen den arren, dena iristen dela sinistu nahi dut. Bengo zinaguratuko dutela, abiadura hundiko trena. Batzutxo, bestetan iasi gorriontxu bezala. Batzutan bakit, nere baitan kabitzen den naizela. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok de balde. Ona ba, eskerrik asko, etortzeagatik eta eskerrik asko Miruari. Eta eskerrik asko beti aipatzen dugun atzean dauden, hoi guztiei Beñati nola ez, beti ere mila esker. Beti esate dut. Iker, Aizea, Eneko, mila esker. eta mila esker zuei.